Hiru alderdiek goizeko 11etan dute hitzordua legebiltzarrean. EAJaren ordezkariak Joseba Aurrekoetxea eta Pilar García de Salazar izango dira, eta PSrenak Rodolfo Ares eta Iñaki Arriola. PPren ordezkaritza Arantza Quiroga presidenteak, Iñaki Oyartzabalek eta Anton Damboreneak osatuko dute. Akordioaren berri eman eta zerga erreformaren inguruan popularren babesa lortzen saiatzeko batzartuko dira. Izan ere, Eusko Alderdi Jeltzaleak eta PSek hirugarren kidea behar dute Araban eta Gipuzkoan euren neurri fiskalak aurrera atera daitezen. Josu Erkoreka baikor azaldu da. Nik uste dute akordioa posible dela, eta alderdi popularra esate baterako, paktu fiskalean alderdi popularra sartzea posible dela. Arabatik berriz ezezkoa etorri zaio. Nosotros lo que no vamos a hacer es sumarnos a un plan. Javier de Andrés Aldun nagusi popularrak ukatu egin du popularrek erreforma fiskalari babesa emango diotela. Euskadiko Alderdi Sozialistaren Batzar Nazionala bilera egiten ari da akordioa onartzeko. Bertan, Patxi Lopezek sutsu defenditu du ituna. Euskadiren onuran doan akordioa delako. Proiektu sozialista indartzen duen akordioa delako. Aste honetan itxitako akordioa datorren astelenean goizeko 11etan izenpetuko dute hemen lehendakaritzan Eusko Alderdi Jeltzalea eta PSren buruan. Ekitaldian Iñigo Urkullu lehendakariare izango da.